Astear da, lehen kaletik Orio, bigarrenetik Hondarribia, hirugarrenetik Urdaibai, laugarren kaletik Pedreña, hor dira, prest, bandera dago jokoan, errenta ona, 11 segundo Oriorentzat, bandera gorria, behera, badoaz, eta arazorik gabe momentuz, egurrean denak, Orio eta Pedreña, bizi-bizi, segundo bat Hondarribiri, bi Urdaibairi, 15 segundotan, hau, argi da, lehen referentzia dela, honek esan nahi du, Orio dena ematera, konzentrazioarekin eta erne irten dela hasiera honetan, GPS-aren datua, hor duzu begibistan, Oriok segundo bat Pedreña eta Urdaibairi, bi segundo Hondarribiri, hasieratik dena ematera, bada espadan ere Oriotarrak horta. Bai, hor, inok ez du lahago geokotan, eta ondo natatzeko, azkarren natatzeko ere nomentak alakatenak. Eta hori jo, salida ez du maten aurrena ondo natatzeko, goneko palan pixkate ematetzun, aldamenekoa pixkado beto muitu oto dan, baino GPS-ak beha markatzen dut hori da seinaleik onena. Gaur GPS-ekin ez dutuzte gora berarik izango dugunik, lagungarri izan da horretarako antolaketak hartutako erabakia, ordu erdilenago egin dira kale sosketak eta dena antolatzeko, GPS-a kokatzeko, programazioak egiteko ordenagailuekin lagungarri. Hori eta Urdaibai segundo batean, hor parean orain, Hondarribi segundo batera, 3 segundora Pedreña, aurrera joan Alegorburu, itxasotik. Bai, Gabi Larrinaga da gurekin, baina aurretik zera esan behar dizuet. Castrokoen aserrea ikaragarria izan dela. Juan Mari Etxabe oso aserre zegoen epailearen kontra edo epaileen kontra sekulakoak esan ditu itxuraz, estatxa hartu gabe irteera eman duelako, esan duzu irteeran esku ere altxa dutela, hortxe gelditu dira, eta aserrea ikaragarria izan da. Eta Gabi Larrinaga da gurekin. Tira, iazko errepikatu duzue, aurreneko txandan atera, eta sekulako estropada egin, 19:31 txanda irabazi pozik. Bueno, bai, pozik, erdien du bakarrik, zengurtian bigarren txandako batida bat genon, aurtean ikusiko ziratatzen txandontan. Eriztatek etxarra izango iazko errepikatzea, laugarren izatea berriz ere. Guantxe firmatuko nuke. Gozatu duzue? Bai, egia zan estropa ia boro bilatea zaigu, hasieratik alde indeu eta pixkanaka lekoa sartzen jungea, eta, bueno, guztu arran indeu, aurretik izozenean bakitu zer da hori, eta, bueno, bukaeran pozik. Tira, zuek bigarren kaletik eta Castro aurreneko kaletik, esan diazu gaur alde handi xamarra bat eta bi kaleak direla hobeak. Bai, aldea ez dakit zemateko dan, baina bai, ni bat okeratzekotan, bata hobia gaur hartuko nituzke. Tira ba, orain zai egon behar? Bai, a ber, zioan zen boa iteuten, da, bueno, betiko nervio horiek. Zorionak. Zarauztarreke denbora markatu dute, erreferentzia, txanda irabatzita, 19:31 konparaketa eginda bi txanden artean orain Oriok 3 segundo gehiago, baina hasi besterik ez da egin. 3. minutura hurbiltzen ari dira, hemen leia orezko txandan dago, Oriok 11 segunduko errenta Urdaibai eta Hondarribiri, une honetan Oriok segundo bat Urdaibai eta Hondarribiri, 3 Pedreñari, leia haundia dugu, eta Oriotarren San Nikolas ontziragoaz, Irakoitz Etxeberriaren agindutara hor dira denak. ¡Qué campeones! ¡Qué campeones hoy! ¡Sí! ¡Santi, equipo! Sin complicarnos la vida. Largo y final. ¡Acaba! Mesua nabarmena izan da, eta momentuz gauzak ongi doaz Oriotarrentzat, segundo bat, Pedreña Urdaibairi, 2 segundo Hondarribiri, oso orekatua baserri hasiera. Ba, irudik ez dago, eta hor Irakoitz Etxeberri esaten zuna, komplikatu gabe buruarekin eta ikusiri hor estropada orain arte egindako metroiekin, eta hor daudela denak bate-batea, eta ni uste dute Jose Luisek errepikatzen nahi den bezala, Patrikan 11 segundu horiek dituztela, nik uste dute beren helburuan barruan eta ondo lanian ari direla hori joko talde hau ez, eta orain goz izugarrizko urratsak ematen ari dira hori jo aldera bandera eramateko ez. Orio, Urdaibai, Pedreña, Hondarribi, 2 segundotan denak, Orio eta Urdaibai parean. Barruaki!
Oriotarrak lehen kaletik ditugu, bigarrenetik Hondarribia, hirugarrenetik Urdaibai, laugarren kaletik Pedreña, segundo batean lau trainerua korta. Lan handiari dira egiten. Bai, ez dago, guterik ikusteko mitza, no? Baina ikusten da hori jo ondo iguala behar raunketan, behin egin behar esan du patroiak esan du bezala komplikatu, behar dakiten bezala arran luze, eta estropan buruan hondikan. Hore errentan berrikan ez, momentu hori da errena. Estropada laurdena, jokatuta jadani. Hori da. Eta etortzeko ere olatu pixka balimake jakalo bia dute. Netzako mintzat pixka dara junai balima dute, obia. Baina ikusten da hori da, laurak bi segunduan, ez dago gehiago eskatzerik, gutzako. Hor dira, Bermeotarrak orain Zurinagaren agindutara. Nahi badute garaipena lortu, bai Urdaibaik eta bai Hondarribiak, orain jo beharra dute, hori ontzi barrura, tentzio pixka bat pasatzeko, Baserri. Bai, baino dagoeneko zaila da ja, tentsioa, garai honetako, momentu honetako ja, segundo batzuk atzetik jon beharko luke hori jo, pixka bat urduritasuna sartu hasteko, baina nik uste dute hori jo bera idela besteari urduritasuna sartzen, ez? Zurinaga denbora guztien estriborrera begirari da, aurkarien bila, baina Oriotarrak ongiari dira, Oriotarrak buruan. Hemen Hondarribiarrak, ama Guadalupeko aragoaz. Ai, organe! Zaigate honei! Atea zide! Zide akabando! Zagi! Momentu txarrak hauek Hondarribiarrentzat korta, 4 segunduko atzerapena, banderari agurrezateko garaia behar badau. Bai, Mikelek esan du leno, bentsako tanda irabazi esango litzakela, no? Bandera ez daket horren urruti, baino tanda irabaztea, aurrena hori da. Aurrena enberezu, bandera edo zuen, bakarra da, ben irabazi bere bandera manitekena gaur. Hori jo bakarrik, hori da, dona, momentuan, aurrena. Ontzi bateko bentaja orain, arañarteko honen haundiena. Beste danak pentsatu bereta aurrena jaitu,